Paristek egiten datorrena, juti dakola etxera, sopizaten. Pijuena itxi edo turistena itxi, ez da itxi. Paristek. Pirak itxi, ez da? Paristek. Ez da. Paristek, ez dut entzun. Gauze graziosuk itxi. Tonterizek etxia. Tonterizek zati. Inoz tonterizek zati, ez da? Bai. Paristek tonturizek, horrek asko itzen dut esan dugu. Paristek itxi da, gotie, alan tontuna edo itzen egotie. Ai, zegoa pasau. Bueno, niri ez egin Paristeri. Bai, aiz. Zabarik ero haue popertzasko erromeriz edanik. Gauze txikitxo eguzura guztia? Zakola importantzirik. Papertzaku da berori iguale... Hori berbie, popertzaku da. Ara, hori... Zabarik ero haue popertzasko erromeriz edanik. Edo zetxatxu erosi eta ez du interesaten da. Ez da papertzaku da berori erosi bihar. Ez dako da importantzirik hori. Molda bakue. Papertzako esati zeuzer. Popertzako esati zeuzer. Idarikoz. Ez da eratako gaulan, txarra esatilez. Ez da itxi. Ez da boniko balizo den askorik. Ez da bonako... Bi popertzako da. Ez da koniko balizorik. Balizo bako oso seri. Zaten datzo. Badezpadakue, ez da? Apurtxu betolan... Zilmasekue. Molda bakue edo. Hori ez da itxi.